Honekin 8. puntura pasako gea, eta kasu honetan Hernaniko udalerri euskaldunen mankomunitatean, hau da UEMan, sartzeko proposamena da, eta Oierrek azalduko dugu. Bueno, berri pozgarria da, guretzat, behintzat dakarkigun hau. 5 urtetik behin Eustatek ezagutza datuak plazaratzen ditu, eta aurtengo datuek esan digutena da, Hernanik langa hori pasatu dula, UEMan sartzeko 170ko ezagutza datuak eman behar ditu herri batek, eta Hernanik aurten eman ditu lehenengo aldiz UEMan sartzeko irizpideetan aurrera pausoa, bai? Hau kalkulatzeko modua euskaldunak eta ia euskaldunen erdiak kontabilizatzen dira, eta horrekin 70ko indize hori ematen du, eta guretzako benetan berri pozgarria da, horrek esan nahi baitu herrian euskeraz bizitzeko aukerak ugariagoak direla, udal honek aspaldian hartu zuen ibilbidean euskeraz lan egiteko eta euskeraz arreta eman alizateko bide horretan oraindik ere urrats sendoagoak emateko aukera emango digu, horretan lanean sakontzeko aukera emango digu, horretan ari diren beste herri batzuekin ere gaiaz hitz egiteko, gaiaz urrats sendoak eta ausartak emateko aukera emango digu, eta beste toki batean egoteko aukera emango digu. Baita ere aipatu, bigarren herri handiena izatera pasatuko ginakela UEMan, eta uste badala hiritik gertuago gauden herriek ere, UEMan ibilbidea egitea oso polita izango dela, ekarpen handiak egingo ditugula, eta nik uste euskararen normalizazio bidean urrats sendoak emateko garaiak etorriko zaizkigula, eta nire partez, eta nire taldean mintzat oso berri pozgarri izan dela, eta herri mailan ere, euskal gintzan eukitako kontaktuen behintzat denek pozez hartu egun berria da, eta ekartzen dugun proposamena mankomunitatera elkartzea da, horrek emango dizkigun baliabideak profitatuz. Aipatu mankomunitatearen parte izateak ekarpen ekonomiko bat eskatzen du da, kasu honetan 25.000 euroko Hernaniko udalak egin beharko lukeen ekarpena mankomunitatean jasoko ditugun zerbitzuen trukean. Horren inguruan zerbait? Ricardo. Arratsalde guztioi. Albiste ona horretatik haratago, jakin nahiko genuke zenolako zerbitzuak eskuratuko dituen Hernanik, ze horiek ez dira azaldu. Eta badakigu Hernani seguru ekarpen handiak egingo diola UEMara, baina ez dakizkigu zerbitzuk lortuko ditugun. Eta hori jakin eta gero gure bozkaren azalpena emango dugu. Ez dut zerrenda ekarri, ez dut dokumentazio hori ez dut ekarri, baina bilera egin genunean UEMarekin, bere aholkularitza, euskera zerbitzuari aholkularitza ematen die, denei batera, halaber tailerrak egiten dira herri guzti horietan komunak diren problematika erantzuteko, bai eskoletan, bai herrigintzari eskintzen zaizkion tailerrak, bestalde ibilbide honetan, UEMA ez da sortu berria, UEMak ibilbide luzea dauka, ibilbide horretan sortutako baliabideak eskura jartzen dira, nik uste nahi izan ezkero ekarri ziguten zerrenda guzti hori elkarbanatuko dugu, eta nahi badezue batzorde batean landuko dugu benetan, eta igual komenigarri izan daiteke bere ere aurkezpena denoi egitea, eta zerbitzu emango dituzten, eta pixkat funtzionamendua nola izango den ere azaltzea. Baina ez dut ekarri dokumentu hori, eta azalduko dizuegu.
Bai, laburtzagatik, bi hildo bai markatzen zela, bat udal barrura eta udal administrazioan erabilera eta indartzeko, bai udal barruan udalak beste administrazioekiko harremanian, baita herritarrekin, baina baita bestanka garrantzitsua ere euskalgintzarena eta euskararen erabilera suspertzarena kalian eta herritarren artean, bai? Adintarte desberdinetan, eta orduan bi hildo bai administrazioari udal barruan euskeraz bizi ahal izateko, euskeraz lan egin ahal izateko tresnak ematea, eta baita euskararen erabilera bultzatzeko herri mailan. Bale, bueno, gu abstenitu egingo gara. Ze zalantza ditugu ez ote garen zerbitzuak bikoizten ari. Ze azkenean gu Hernanin, Euskarako departamentu nahiko indartsua dakagu, eta gainera oso harro gaude, eta horrela adierazten dugu behin baino gehiagotan, eta adibide bat, udalbiltzan adibidez, guretik sortua proiektuan txartuta gaude, baita ere euskara sustatzeko, arte sorkuntzan uste dut dala, agian oker nago, baina uste dut horretan horretarako dala, proiektu hori, eta uste dugu, azkenean, proiektuak eta zerbitzuak bikoizten ari direla. Bale, beste hitzartzerik, ez? Bale, bozketara pasako geha ordun. Hernaniko udala, UEMA, Udalerri Euskaldunen mankomunitatean sartzeko proposamenaren aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemosen Hernani udal taldeak, kontrako botuak. Ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Alderdi Sozialista udal taldeak. Bale, gai hau tratatu ondoren, plenoaren azken zatira pasako gea, eta mozioen tartea dagoain. Bi mozio dauzkagu herritar plataformek edo herritarrek aurkeztuak, eta banamanan aztertuko ditugu.